Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak Gipuzkoarrok lehiaketa antolatu du. Etorkizuneko langileen enplegagarritasuna bultzatzeko helburuarekin. Horretarako Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza eta laboralkutxaren babesa izan ditu. Guztira 51 lan jaso dituzte eta sariak ere banatu dituzte. 5 guztira eta hain justu sari horietako bat irabazi duen taldeetako bateko ordezkaritza hartu dugu gaurkoan gure artean. Oian Loiti eta Irati Lizarralde, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arrasatiarra eta Antzuolarra urren ez urren hirugarren kide bat ere bada zuen taldean, ez da kasu honetan Ane Obriozola, Oñatiarra eta tira, esan moduan zuek irabazi duzue sarietako bat, geroxiago hitz egingo dugu sariei buruz, baina kontua da MUko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko ikasleak zaretela, hirugarren mailako ikasleak, enplegua, bada, kezkatzen zaituzten gaietako bat? Bai, ez, nik uste zalantza barik. Ongara hitz egiten eta lehiaketak bera bai kokatzen zabanez, gazteon enplegua etorkizuneko zerbait bezala, baina bada orainean be gaztiok bizi duen zerbait, ez, enplegua orainetik eta ez, etorkizun horretan gabe kokatuta orainean bizi duelako eta enpleguan be bagabitzelako eta lanian beharitzen garelako, beraz, zalantza barik kezkatzen gaitu eta gainera gauzak zelan dauzen ikusita, badauko barrazoirik ez kezkatzeko. Baita zu ere, Irati. Bai, ustote gizartean kezkatzen gaitun gaietako bat dela, enplegua. Kontuan izanik gainera, zuen unibertsitate ikasketetan aurrera zoaztela eta ate hori gero eta hurbilago ikusten duzuela, ez da? Bai. Osea, ja bukatze unibertsitatea eta hau bukatu eta ze dago gero. Eta bai azten gaia praktikak eta lan munduan sartzen, baina ez da, nahi ustez ez da iguala. Osea, bai ikusteot ardura hori dagoela. Tira, jarraituko dugu horri buruz hizketan, aprobetxatu nahiko genukeelako batez ere gaurko zuen presentzia, gazteok etorkizuneko enplegua lana nola ikusten duzuen jakiteko, nola bizi duzuen jakiteko, baina tira, lehiaketaren galdera zen, nolako izango da etorkizuneko Gipuzkoarron lana. Galdera horri erantzutia izan du xede, hain justu ere lehiaketak, aipatu moduan, ikusi dezagun nola eman dioten erantzuna Oian Loitik, Irati Lizarraldek eta Ane Obriozolak. Aldaketa handien garaian, etorkizuna nahi beste irudikatu ezin dugun honetan, ez dakigu zer espero enpleguaz. Ziurgabetasunaren aurrean baina, badira gure diren baloreak. Etorkizuna izango da kooperatiboagoa, euskaldunagoa. Ezinbestean berdinzaleagoa, guztien bizitzekin konprometituagoa. Justuagoa, berdeagoa. Finean arroagoa, gipuzkoarragoa. Geunden bagu, galdera horrek ez duela, bere alakoan erantzun erraza horregaitik, bikote, zuek nolakoa izango den baino, nolakoa izatea gustatuko litzaizueken azaldu duzue bideotxo horretan, ez da? Bai, azkenean oso zaitxagakun irudikatzea zelakoa ikusteon eta erabakinoan jartzea zelakoa gustako jakun izatea gure etorkizuneko enplegua. Zaila da horre ikustea, kontuan izanik gainera aldaketak gero eta bizkorrago gertatzen direla, ez da? Bai ez, badauzko golako zirrikitu batzuk edo apurra norantza bat nora fanaldan edo etorkizuneko enplegu hori, baina guk fokua jarri nahi izan gauen, ez? Apurtze bat, suposizioan gainean zan eta igual hori materializatzeko ezoken horren beste aurre ikuspen gaitasun, eta horregatik erabaki gauen balioetara jotzea, ez? Eta nola izan nahi duen horretan jartzea fokua. Hori da, ez da, nola baita esatearen balioen bitartez ezaugarritu duzu etorkizuneko lan hori, aipatzen dituzue euskaldunagoa, berdinzaleagoa, aztarna ekologiko txikitzearen aldekoa, kooperatiboagoa. Balioiek garrantzia dute zuentzat enpleguari dagokionean ere. Bai, ez dut, hola irudiketza ginoan, eta azkenean gioia itxeak ordan behozo zai itxe jakun adjetibo oso zehatzak jartzea, eta horrek izan ziren erten jakunak eta hola ikuste ulako baitza, holakoan nahi dulako izatea azkenean. Zaila aipatu duzu eta askotan ez du errazten taldean aritzeak ere, ez da, hiru buru lanean emaitza bakarrerako
Erraza izan da alde horretatik? Alde horretatik nahiko argi geuken balore horrek, edo balore horiek gu batzen gaitxustelako, nahiko argi geuken zelan irudikatzen gauen etorkizuneko enplegu hori bai, eta alde horretatik nahiko erre ezin dugu. Aipatu dugu 5 sari banatu dituztela guztira, zuek jaso duzuena 18 urtetik gorako kategoriako lehen saria izan da, kategoria horretan bigarren sari bat ere egon da, 18 urtez azpikoetan egon dira beste 2 sari, lehenengo eta bigarrengoa kasu horretan ere, eta baita sari berezi bat ere. Bada zerbait lortu duzuena, kontuan izan gainera 51 lan aurkeztu direla guztira. Bai, hasieran apuntatu ginen da ez dinan itxegu apuntatzearen da gure aletxoa aportatzearen, baina ez ginen inundik espero irabaziko ginenik, zate itxuzo eskonean gatu ginen, baina irabazin dut, bai, eta ez ginen espero. Sorpresaz hartu duzue. Sarien banaketa ekitaldian izan zenuten, beste irabazleen lanak ikusteko aukera ere, zuek balioetan jarri duzuen moduan fokuan, izan zen aurkezpen horretan harridura eragin zizuen bestelako kontzeptu edo ideiarik? Printzipioz dena fanzien nahiko norantza berdinean, inteligentzia artifizialak bai eukizagoela igual nahiko txo ez leku, eta horixe. Baina bai igual konturatu ginela edo bai jartzen zela zentruan pertsona, eta langile abera. Orduan, nahiko bat alde horretatik guztiok egiten duela esango nauke ez, nahiz eta gero eta makinetara eta inteligentzia artifizialara norabidetu enplegua edo hortan itxi pisua pertsonan fokua jartzea garrantzitsua dela ez, eta kasu honetan pertsona horien zaintzan eta hori. Lehiaketa honek proiektu, programa osoago baten parte da azken batean, eta helburua da beti ere etorkizuneko langileen enplegagarritasuna bultzatzea. Iruditzen zaizu halako ekimenek laguntzen dutela horretan? Lagundu eta ekarpena egin nik uste dut baietz ez? Batez hausnarketarako bultatzen badaude, beti ongi etorriak izan daitezela horrelako ekintzak kontua da, ia geratzen garen hausnarketara bultzatuaz bakarrik eta horrelako lehiaketarak antolatzera edo pauso bat gehiago eman eta nolabait gure esku edo antolatzaileen esku egon aldan hori bai praktikara eraman eta izaten dugun hori praktikara eramatean edo. Elkarrizketa hasi dugu enpleguak eragiten dizuen kezkari buruz galdezka. Izan enpleguaren, etorkizuneko lanaren gainean, baduzu egiturarik hitz egiteko etxean, zuen gazteon artean? Bai, uste dute, ne kuadrian bintzat gai bada pilpilean egoten dena eta berba itxeuna, ze geroz eta lehen esaten moan geroz eta gertu hau da laneko mundu hori eta ez du irudikatzen ez da gure burua lanian. Uste gala justo generazio bat ez gaena oitxuta lana itxea eta beti daukula ikasi eta geroz eta gertu da honean bai itxea berba eta bai itxea ze baldintzetan ningun lana. Gizarteko egoria ez dut bate ondo ikusten lan munduan eta bai kezkatze osko. Lanera ohituta ez beten generazio moduan definitu duzu zuena, baina okerrez banago zuek biok dagoeneko baduzue hartu emana lan munduarekin. Izandako esperientziatik, zer nabarmenduko zenukete? Ez dakit, nik uste dut badala lan munduarena, nire kasuan gutxienez edo aspaldik ditorren zerbait dela, ez? Eta igual bai indoguela guri dagokion gure munduarekin komunikazioaren inguruan, baina beste bat esparrutan bebai eukidoguela aukera edo beharra lan egiteko, eta orduan esperientzia euki badaukuela, horregatik nahiz eta igual generazioa guztiz kontuan hartuta lan egitera ohituta ez dago bezala definitu, bai gazteok garela oraineko enpleguan aritzen den agente bat, eta purtsu bat bai kontuan eukita, esaten duzue ikasi eta eukiko duzue hau eta formatu eta unibertsitateko karrera egin eta unibertsitateko karrera eta gero masterra, eta nik askotan pentsatzen dut ia ez dien sortzen dien espektatiba guzti horrek erori eta horrek ez duzkula zertan ekarri bizi baldintza duinetan bizitzeko aukera, eta katastrofika izan gabe, baina bai egon aldala aukera guzti horri buelta bat emateko eta
baldintza horrek bai hobetzeko, ze praktiketan egon gara eta klasean ibili izan gara gure arte komentatzen eta lan munduratze bat izan aldala, baina askotan ze baldintzetan ematen dan hori beba ez diela egokinetan ematen. Eta horrek egiten dagoena da, gazte bezala prekarizazio etengabe baten murgiltzera. Eta lan aipatu dugunez, gure ikusentzuleentzako seguruenik ezaguna egingo zinen zuean, hainbat jaietako saioetan gurekin kolaboratzen diarduzu eta. Aipatu dituzue ez da, ekezka batzu, aipatu dituzue baldintzak, soldata, alderantziz, zer da ilusio gehien eragiten dizuena, aurrera begira jarrita? Nahi ilusio gehien izuztana da, topatia lan bat, benetan pozik bizi nahi izena eta gogoa motoztana lanea juteko. Ez lanea jun lan egin behuzulako eta diro irazteko eta aurre eroateko, ezik eta ukitzia gogoa lanea jun pozik bizi eta itxosunaken benetan betetzotula, barnealdia betetzotula, hori da nik guztoko jaten eukitzean etorkizunean. Oian? Bai, apurrat behar dinez, motibo eta bai, unibertsitatean horren beste esparru ikutzen duen gure mundu, komunikazioaren mundu zabal horretan, apurtxo bat mundu desberdin horrek, komunikazioan barruan egon laizken esparru desberdin horrek investigatzen edo apurtxo bat horrek ikusten jarraitzeko gogoa eta nolabait beste urrats bat, ez? Eta nola irudikatzen dituzue zuen buruak, etengabeko ikaskuntza prozesuan, lanpostu bat eta bakarrean, Gipuzkoan? Nik lehen justo komentatzen ibliga, agesla ikuste ginoan, da esan jat, uste dute lan munduan irautian egozu etengabe ikasten hon bizala, oso askardoia gizartia eta ez bozu ikasten atzian gehatzeza eta mundu hau bakiuzelakoan, onena da gaixen da gixena, hobentzat esperientzia daukana. Eta gero, nik nire burua ontxe momentuan kanpoan ikusten dut lanian, eta gero bakit etorkizun baten gueltoko nezela berriro ona eta hemen ikustot, familia bat dana sortu eta hemen ikustot, baina bai kanpoan bizitzeko esperientzia hori eta lan hori kanpoan zela izangoan ikustian hot zelakoan hori. Eta zuk, Oian? Nire kasuan, igual guztiz kontrakoa edo, familia sortzearenetik hasita, bai igual Gipuzkoan edo etxian eta Euskal Herrian badabe holan oroko horrian esan da, eta bai. Eta lan eredua dagokionez, hasierako urteak edo gaztetasuna bizitze horretan, purtxo bat gauza desberdinak ikusi, eta ante hau, eta gero egongo da aukera eta denbora asentatu behar bagara. Tira, horiek zuen nahiak, ametsak errealitate bihurtzeko moduan izaten zareten, 700 euro jaso dituzue saritan, ez dizuet galdetuko, zertan gastatuko dituzuen, jada aurreratu didazu eta elkarrizketa hasi baino lehen, oraindik ez dizuela erabaki zertan gastatu, baina edo zertarako direla ere ondo etorriak izango direla. Oian Loiti eta Irati Lizarralde, eskerrik asko, eta hurrengo batera arte. Zuei.